argi eduki behar dugu ba, egiturazko arazo baten aurrean gaudela, ezta? Eta duela 20 urte, ba, gai hau arlo pribatuko gai bat zala, eta hor konpontzen edo hor ematen zen zerbait, ezta? Eta bueno, urteak pasa ala, eta izugarrizko lanaren ondoren, bai mugimendu feminista, hainbat elkarte, entitate, instituzioen aldeko lanari esker, bueno, ba, uste dut hor aldaketa bat gertatu dela, orain arazo publiko bat izatera pasatu da, hori oso garrantzitsua da, eta bide horretatik jarraitu behar dugu argi dago, ez da? Egia da, tolerantzia zero puntu horretara heltzeko oraindik bidea dagula, dagoela egiteko, baina hori ba, izugarrizko garrantziak du, ez, aldaketa horrek, eta horretan jarraitu behar dugu, eta argi dagoena, ba, sensibilizazio eta kontzientziazio gehiago dagoen neurrian, ba, bueno, erasotuak diren emakumeak ba, errazago dute bueno, ba, salaketa jartzeko, zeren eta bueno, ba, nabaritzen dute ba, ulertuak izango direla, ba, instituzionaldetik zerbitzuak eta erantzuna emateko hainbat bueno, ba, ba, aukera daudela. Bueno, oso garrantzitsua da gizarteak gai honen inguruan ematen dauen ba, erantzuna, gizartearen jarrera aktiboa, emakume hauei ere ba, bidea errazteko, ez da?